Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Prestatu behar dugu, arraultzen ensalada Greziako erara. Batzutan, hozkailuan pilatzen zaigu haunitz arraultze eta betiko tortilla ez egiteko, idea berri bat ematen dizuet. Orain dela 50 urte kasik herriko etxe eta mendiko baserri guztietan oloak hazten ziren etxean behar zituzten arrautzak eta olaskoak izateko. Prestatu behar dugu untekoan arrautzen ensalada Greziako erara. Erreixa errezeta, orden behartugu arraultzeak egosikotugunak, bai? Eta jarrikotugu egosten, hoi lemitzeko gauz. Arrautza gorringoaren 73,5 lipidoak dira, 1,32 proteinak eta 1,2 mineralak. Arrautza gorringoaren lipidoen 1,28 fosfolipidoak dira. Fosfolipidoak zelula mintzaren egituraren parte dira. Mentu gure arraultze goziak eta gure osagaiak. Erabiliko dugu, jogurra, mostaza, piper beltza, katza pixko bat eta perretxil xiatua. Orden, egin dugune da, gure arraultzeak. Xuritu. Axalak ongi kendu. Orden, bakotxatik inengo ditugu troza, holako lauzati, eta, bakotxak erabili dezala, segun jende kopuruaren arraultzea berdin. Eta orain, hemen prestatuko dugu gure salsa. Orden, 180 gramu jogurra, kutsarada mostaza, morrela, pixko bat,
piper hautsa beltza, hasiko dugu dena pixka bat. Eta perrexile. Horrela. Horren orain egin duguna da, bakotxari, egurtzi salsa pixka batekin. Eta, hola, bukatu arte. Duzuen bezala, gitu dugu gure platera. Abudo. Eta prest egongo zen. Baltzenekien Nafarroan kasu gehienetan ekoizlek berek saltzen dituztela arrautzak. Hemen dugu arrautzen ensalada Greziako erara. Begira, plater bat erresa, harina, osasuntxue, eta kostitu duen bezala 2 minutotan prestatu duguna. Orduan, jatera duzu horrela, edo baitere, jatera duzu, hori tarteko batean, txikitu arroltze guztia, eta hori tarteko batean jarri, eta jan. Eta, gero, kontatuko diguze. Arrautza ensalada Greziako erara, osagaiak, 8 arrautza egosi, 180 gramo jogur, 2 kolaratxokada mostaza, eskukada bat perrexil xeatua, piper beltz eotua, gatza.